Bueno, azkenean zeneko klimatiko arkitektura da, bertako arkitektura, ez? Bertako eta gertuko arkitektura, esango nuke. Erantziko nuke arkitektura euskalduna, euskaraz egindako arkitektura, euskaraz pentsatutako arkitektura, eta hein handi batean arkitektura lan batek daukan prozesu konplexuan, bai proiektuan, egikaritzean, esleipenean, bezeroaren harremanetan, hein handi batean euskaraz jardundakoa, eta horrek ere bere garrantzia dauka. Kontzeptu moduan, bai, bertakoa, gertukoa eta euskalduna. Bai, bi proiektuen artean, ordea, bai bezeroen natura edo bezeroen jatorria ere oso bertakoa da. Logika komunitario batetik datorren proiektuak ditugulako eskuartean, eta horrek ere bai 0 kilometro adiera hori ere bai deitzen du. Bai, osatzen dute. Bai bat eta bestea, saridunak izan dira azkeneko Euskal Herriko Arkitektoen Elkargoko sarietan, bata sariduna eta bestea finalista izan da. Eta, nik azpimarratuko nuke proiektu bietan lehen izan duena ibaik, ez? Izaera komunitario horren islada ere badira, bai jatorrian, hau da bezeroaren aldetiko eskakizun horretan, baina bai nik uste dut gauzatzean ere bai. Osea, komunitate izaera hori proiektuetan fizikoki ikusi egiten da ere bai, ez? Erantzun hori. Bai, badauka bere erantzun formala nolabait, eta kasu batean, biek daukaten erlazioa enpresa munduarekin, nola edo hala, bat gehiago sustapena eta bestea gehiago hezkuntzarekin, baina batzutan, pentsatu nahi dugu arkitekturak baduela arkitekturak gizartearen beharren isla gauzatzeko gaitasuna. Eta kasu honetan, gizartearek nahiz eta oso anitza izan, noski baietz ez da bakarrik euskaldunak, jende euskalduna bizi Euskal Herrian, baina bai badauka nik uste kutsu bat, importantea, eta hori balioan jarri nahi izan dugu. Alde batetik, erakusteko, ibak izan duen moduan erakusteko, euskaraz egiten den arkitektura hori erakusteko bai, gizarteratzeko bai, eta moduren baten horri lekua egiteko ere bai. Eta beste alde batetik ere bai, badalako saiakera bat, arkitektu euskaldunen sare hori, apur bat, saretzen joateko, eta komunitate txiki, handi, ertain, dena alako hori, apur bat, indartzen joateko edo kontzientzia hori hartzeko ere bai. Bai, inor baino gehiago ez garela aitortuz, baina inor baino gutxiago ez, eta ez da gutxiago ere, gaurko bi proiektuek hori adierazten dute. Eta gainera, hain dela ja 30 urte hasi zirela arkitektura ikasketak euskara hutsean gauzatzen, eta bada garaia, egin dezagun pixka bat errepaso bat, zeren badaude egile asko euskaraz jarduera dutenak, eta importantea da uste dute autorrekonozimendu hau, botere publikoek ere konturatzeko errealitate hori existitzen dela. Gaur egun badaude elkargo profesionalek, gutxienez Bizkaiko Foru Aldundia eta Bizkaiko Euskal Herriko Arkitektuen Elkargo Ofizialaren delegaritza dela medio badaukate programa bat euskara sustatzeko, baina, nik uste guk ere bultza egin behar dugula alde honetatik. Nik urte batzuk daramatzat UEUko arkitektura sailean, eta, azpimarratuko nuke, orokorrean eta beste urte batzutako esperientziarengatik ere bai, behintzat arkitektura sailetik saiatzen garena da, beste esparru batzuetan islada ez dituzten gaiak arkitekturekin zerikusia daukatenak, horiei lekua egiteko eremua badela UEU. Eta esperatuko nuke, beti topatu izan dugula lekua hemen gai horiek jorratzeko eta hori buruz hausnarketa zabaltzeko. Nik ere zurekin bat nator eta hori bere komentatu nahi nuen, komunitate hitza ere datorkit burura. Azken finean ere, nolabait ere inguru edo, etxekotze prozesu batean bezala sartzen zarela. Hemen zerbait antolatu edo zerbait jaso egiten duzuna, ezta?
Nik uste du DHUk ere bere orain dela urte batzuekin konparatuta egin dituela bere etxeko lanak udako ikastoren arira, baina UEUk daukan momentuko gaiarekin lotuta egote hori, uste dute, igual, ez dakit bereizgarritasunak direla medio, hemen, bai, aktualitatea bai eta gertutasuna oso onak direla.